gaurkoan gainean parkera hurbildu gara, hain zuzen ere gure atzean dugun mural honek bere egilearekin harreman estua duelako eta elkarrizketa egiteko leku aukeratu dugu espreski motibo horrengatik. Eta 12 minutuetan zehar, hain zuzen ere Maialen Arozena, lan honen egilea elkarrizketatuko dugu, Irundar honek artearen munduan egin duen ibilbidea hobeto ezagutzeko. Beraz, lehenik eta bain Maialen, eskerrik asko gure gonbidapena onartzegatik, eta elkarrizketa hasteko pixka bat hasieratik hasi nahiko genuke. Zure burua ezagutuz, eta horretarako galdetu nahi nizun, pixka bat nondik datorkizun artearekiko zaletasun hau, eta nola trebatu zaren horretan. Bale, kaixo, eskerrik asko gonbidatzeagatik. Nire izena Maialen Arozena da, ilustratzailea, artista bisuala ilustratzailea zein margolaria naiz. Txikitatik gustatu zaidan gauza da, ibiltzen nintzelako margoekin txikiak bezala, ez? Mundu guztia txikia denean margotzen du. Baina, jarraitu egin nuen eta nerabea nintzenean, banekien artistiko, baitzilergo artistiko egin nahi duela, eta gero eta ondoren arte ederrak ikasi nituen. Arte ederrak ikasketak gauza asko ikasi nituen, baitaren lagunen artean gauza pila bat, erakusketak, eta hor sortzen den egoerak eta esperientziak oso aberasgarriak dira. Eta hor, atera nintzenean, pixkanaka hasi nintzen, bai nire bidaia kuadernoak eta kuadernoetan asko marrazten, eta hor gauza berriak sortzen, bai kolaxa, margolanak eta baino kuadernoetan batez ere, bidaiatzeko kuadernoetan. Diario bat bezala modukoa, baina egiten nituen idazten, marrazten, eta hortik esango nuke hori izan zen nire sorrera edo nire hastapenak, kuadernoak. Eta pixkanaka jo nintzen ausarta izaten eta paretera gauzak eramate. Eta adibidez 2008an izan zen nire aitaren tailerrean egin nuen lehenengo murala. Baina horretik ibiltzen nintzen fabriketan, abandonatutako fabriketan edo kaleetan, leku berezietan espraiarekin eta errotulagailu ezberdinekin nire gauzak egiten. Eta hori izan zen pixka bat sorrera, gero gustatu zitzaidan eta gero eta lan gehiago atera zitzaizkidan. Claro, eta gaur arte ikusi dugu zure bidea luzea eta zabala izan dela, gauza asko egiteko aukera izan duzula, baina ezakit benetan zerrekin sentitzen zaren eroso, ze material motarekin, arte diziplita zehatzen batean zentratzea gustatuko litzaizuken, edo zerrekin sentitzen zara erosoen? Zaila da erabakitzea, zeren hurbildu egin naiz kuadernazio mundura eta liburuetako mundura, eta ilustrazioa, marrazketa eta baita ere paretetan eta neurri handietan margolanak egiten, eta ibili naiz hiru diziplina horiek uztartzen. Orduan, badaude denboraldi batzuk, agian paperera juten naizela eta kuadernoetara eta kuadernazio lanak egiten, eta beste batzuetan baita ere lan eskaeraren arabera moldatzen naiz, baina horiek izan dira nire hiru diziplina gustokoenak edo gustokoenak, bai. Bai, eta konta guzu gero zure lan propia zainera ere, hezkuntza munduan ere posoak eman dituzu, irakasle bezala, ez dakit erraxa gote den beste alde horretan kokatzea eta bestei badakizun guzti hori transmititzea. Bai, egia da hezkuntza munduan hanka bat sartu dudala, baita ere honetaz bizitzea ez dela oso erraza, eta azkenean mugitu barzarela tailerrak ematen, eta egia da gustora nagoela baita ere tailerrak ematen nerabei eta txikiei baita helduei ere. Eta
eta bueno, oso eroso nire pasioa helarazten eta bueno, baita ere ikasten nola egin hobeto. Hori da, Irunen adibidez, zure lanaren adibideaz ikutsi itzakegu, hau da horietako bat. Konta iguzu pixka bat zeintzuk izan diren orain arte, Irunen horrela tamaina handian egin dituzun lanak, nun egon diren, edo zein izan den horietan landu dituzun proiektuak edo gaiak. Margo, muraletan, hau hain zuzen da lehenengoa, Irunen egin nuena, 2020an, justo pandemia garaian, udalarekin, eta geroago 2022an Riberako festivalan Javier Rodríguezekin batera egin genuen Zubiazpian dagoen bi pareta horiek, bata bestearekin aurrean, bat bestearekin, ibaiaren inguruan edo naturaren inguruan. Izena gaiak natura entzun jarri genuen, eta nik egin nuen irudia zan neska bat etzanda, belarran etzanda. Kume bat etzanda zegoen, amonamantan gorri bat trompeta jotzen entzuten. Eta hori da pixka bat jokoa. Gero beste aldean, Jabik jarri zituen natura entzun, letra, esaldi guztia letrekin idatzia. Bai. Eta, bukatzeko, azkenekoa 2023an egindakoa, Nerea Bermejo Miss Bernirekin bera diseinua egin zuen eta ni eraman nuen paretara, bidasoa aktiba eraikinaren pareta horretara. Bion artean proiektua eraman aurrera garen. Hori da, lehenek bat duzu modua, parte duan lan egitea eta errezia eta proiektuak sortzea, imaginatzen dut zu Irundarra izan da eta hirian bertan zuren lanak ikustea, zerbait berezia eranin berdintzora, ez? Bai, noski. Gainera ezagun pila bat ditu dalako eta lagun asko hemen daut, nire bizitza hemen dago, eta beraien iritzia edo iritzia edo zerbait eta egin gustokoa den ala ez jakitea baita ere gustatzen zait, eta nire hirian ere zerbait ustea, ez? Bai. Eta gintuz hori kalean egiten diren lanekiko errespetu asko dagoen, hau da, jendeak behin marrazkiak egiten direnean errespetatzen dituen, azkenean garbi dago espezualki atseginak direla, baina ez dakit den izan artearen konstientzia hori dugu eta beharrezko zaintza edo errespetua ematen dute zaien lan hauei. Esango nuke baietz, garbitasuna ematen du, garaitasuna ere bai, eta honelako proiektua garrantzitsuak dira, ez? Egia da, dagoela beste gauza bat dela, hori errespetatzea gara, ez? Eta beti izan dugu hor grafiti eta muralaren kontraesanak, eta batzuetan pareta libreak direnak, libreak dira guztiontzat, ez? Eta nire ustez egon behar dira lekuak baita ere libre margotzeko. Eta jendea izan dezan lekua praktikatzeko eta gauza frogatzeko. Ez dugu nahi muralak gainetik margotzea, eta errespetu hori bestu behar da leku batzuk izaten hori praktikatzeko, edo hori gaztelekuetan gauzak aldira olako jarduerak antolatu. Hori da, eta konta iguzu, orain bertan, orain arte egindako proiektu ez hitz egin dugu, baina orain aldian zentratuz, zeintzuk dira pixka bat, orain esku artean dituzun proiektu aipagarriak edo pixka bat zertan aritzaren orain lanean? Bale, ilusioz asko, orain dago, segina beteko lanpostu batean, erroak sartu elkartearekin, lanbide eta noaingo udalarekin, eta hiruok batera formakuntzak ematen diete emakume talde bati
eta guztio batera ari gea udalak eskaintzen dizkiguten paretak muralak margotzen, paretetan muralak margotzen. Eta oso gustora, ametsetako lana. Eta, bueno, kudeatzen taldea eta hola, eta asko ikasten, baina oso gustora. Bestalde daukat beste proiektu bat, Guggenheim Museoan, Bilboko Guggenheim Museoan, egingo dudan taller, goizean eta arratsaldean, eta Martha Johnwirth, Austriako emakume margolari baten erakusketaren inguruko tailerra. Egingo dugun lana izango da eskuratu liburu zaharrak eta liburu zahar horietan interbenitu. Martha Johnwirth egiten duen bezala. Eta orduan da pixka bat didaktika moduan irakatsi edo ikasiko dugu nola lantzen duen, ulertuko dugu hobeto nola lantzen duen Martak bere lana edo nola egiten duen. Ze ondo, ze interesgarria. Bai. Eta amaitzeko konta iguzu, pixka bat etorkizunera begira edo non ikusten dutzu zure burua, edo zure buruari nolabaiteko erokarik diozu, betxiko da arteren barekin duturik, noraino iritsen ikusten zenukeen edo zin litzateken gure ametsa. Gustatuko litzaidake hezkuntzan eta artea eta hezkuntza uztartu, eta ez dakit oso ondo non, zeren, hor nabil, sartzen naizen eskoletan, baina, saiatu egin behar dut eta nire lekua den ala ez. Baina hor ibili nahi dut artea, hezkuntza eta, hor nahi duzkin hor egin du. Esan dako guztiarekin geltuko gara maianen, ez dela gutxe, mila eske hau guztiak kontatzeagatik, eta zure bidea, bertutik zarietuko dugu eta kizunean ere. Eskerrik asko.